Bapatean dena itxi, eta gorde behar giltza, langile asko kalean, ez da ez ona baldintza. Naiz neurri guztiak bete, zein gorra den jaurlaritza, noiz bait itzuliko gara, lortu nahian bagabiltza, babestu dugu kirola, kultura eta herrigintza, sozialki herritarrei, eman dizueu bizitza, mil esker gaurkoagatik, arrotasuna garitza, segi indar berarekin, babestuz ostalaritza, segi indar berarekin, babestuz ostalaritza.